Duela gutxi gazte antolakunde berri bat sortu zen. Gazte antolakunde berriaren lehenengo emaitza milaka gaztek egin duzuen damada izan zen. Gazte antolakundearen lehenengo emaitza gazteak Euskal Herria martxan jarraitzen duzuela da. Eta gazteak antolatzearen lehenengo emaitza ez, baizik eta emaitza historikoa, askapen prozesuak, oso luzeak diren askapen prozesuak, azken bururaino herrietan eman ahal izatea. Luzeak diren borrokak bakarrik aurrera egiten dute, gazteriak askatasunarekin bat egiten badute. Gazteriak borrokarekin bat egiten badute, eta beraz, gazteriak borrokaren lekuboa hartzeko prest badaude. Euskal Herria onaino ekarri dugu, zalantzarik ez izan, gazteak antolatzeko gaitasun hori eta konpromiso hori eduki duzuelako. Esan izuen, izan zaitezte euren amets gaiztoa. Gazteak kontrolatuak ikusi nahi dutenen amets gaiztoak. 8 gazte zigortzea azken gune bat sortzeko arrazoia den herrian, gazteak amets gaizto bat zarete zalantzarik ez. Animo eta aurrera!